Eta beratu, hone etxen dugu, bueno, zeu gezan noixe bai, Da. Amen? Bai. Gexau abe aldugu honek hartu, hemen dipe aldugu hau pasagorutz. Estotza nunda zen kartak, atzanin gauzito bat dira. Bueno, eta más o menos guztua gehatzen gazenin kartakin, bon bakarrik ilusion du bitxo askartito bateko. Listo, gain nan karti. Hau da zuen karti. Hau da? Ez. Ez hau ze pasaron da. Hau hori dela, fletxirela eta honen kartik markatzen da dela zuena. Eta hemen eskinan ikusten dugu bost dela. Eta orduan, bat, bi, lau, eta osgarren hau.